Gaur, apirila 17, baserritarren borroken nazioarteko eguna, baserritar bilgunea itzuli da kaletara elikadura burujabetzaren proposamena aldarrikatzera. Hori baita naturaren ustiak eta mugagabea, korporazio handien monopolioa, landa eremuko bizitzaren suntziketa eta nekazaritza eta abeltzaintza herrikoiaren desagerpena indartzen dituen eredu agroindustrialaren aurrean erresistentzia bidea. Gaurko egunez berriz ere oihukatzen dugu elikadura ezin da gutxi batzuentzako negozio izan. Eta berriz ere gure erabateko aurkatotasuna adierazi nahi diogu kapitalismoaren hazkundearen azken mugarria den Mercosur merkataritza itunari izan ere eragin zuzena du Atlantikoaren bi aldetako baserritarrengan. Akordio hori laster gauzatuko da, naiz eta Europa eta Hego Ameriketako nekazarien erakundek eta jende artean orokorrean modu ezin argiagoan horren kontra azaldu diren. Inposio antidemokratiko nabarmena dela ulertuta. Horregatik ari gara Pasaiako portua blokeatzen. Agerian utzi nahi dugulako azpiegitura hau funtsezkoa dela eredu agroindustrialarentzat eta ezinbestekoa da Mercosur akordioa gauzatzeko. Mercosur,